Gatozenean urtean garenean autobusetik, Artxagus umeak 2 eta 3 urtekoak, eta Artxagus autobusetik gelara arte eta eraten dugu zeskuen. Uste dugu dala leku barri bet, ez da horiela ezagututen, eta azkenean eukitea jentea dakiena zen eta hori lagungarria dela eurintzako, ze da gauze barrie. Gu hartzen ditugu umeak autobusetik bajatzen diegu eta klasera eramaten diegu. Eta zetan uste duzu edala lagungarri hori? Datoz leku ezberdin batera eta norbait gutxinaka ezagutzea egunero eta klasera eramatea oso onuragarria da haientzat.